Azkenean. Azkenean iritsi da aspaldi egin nahi genuen agerraldi hau. Ia 35 urte eta gero esan dezakegu urruntze politikaren amaiera iritsi dela. Azkenean lortu dugula. Behingoz iritsi dela euskal presoak Euskal Herrira ekartzeko egin den lan nekaezinaren emaitza. Amaitu egin da izugarrizko sufrimendua eragin duen ado latz hau. Urte hauetan guztietan, 100 mobilizazio, ekimen, kontzertu, bilera, argazki eta irtera antolatu dira. Kaleak bete ditugu 11 bider aldarrikapen horren atzea. Ezberdinekin egon gara, adostasun zabalak erdiesteko 11 ahalegin eginez. Eta azkenean, gehiengo sozial, politiko eta sindikal bat ere egon da lan horren atzea. Beraz, zorionak modu batean edo bestean, beren ekarpen handia naiz zumea, egin duten guztiei. Denon artean lortu baitugu, aspaldi eta biziki espero genuen helburua. Urrunketaren behin betiko amaiera. Milaka kilometro egin ditugu. Dozenaka istripu gertatu dira. Miliatik gora zauritu egon dira. Eta ezin dugu ahaztu, 16 lagun galdu ditugula. 16 pertsona gelditu direla bidean. Gaur, doakiela haien senideei gure besarkadarik estuena. Une honetan oso gogoan ditugu bai errepidean hil direnen senideak eta bai presoen senide eta gertukoei motxila astunaren sama arintzen lagundu dieten.